azken bi lagunak sartuko dira orain platoan. Hemen atzean ikusten dituzu beren selfieak, beren argazkiak, Alain eta Janire. Komentatuko dizuet Alain bermeotarra dela, eta lau aldiz garbitzen dituela zapatak etxera sartu aurretik. Eta hortaz gainera, erratzaileak ez omen ditu jasaten. Bestetik Janire daukagu, bilbotarra bera, modelo profesionala, eta oso erraz pikatzen omen dena gainera. Nik gainera oso mimosa naiz eta beti nabil guztiekin bezarka moten eta bat. Janire Azkueta eta Alain Erauzken barruga! Gabon, Alain? Gabon. Alain entrenatzaile personala, de orain nola zaten da personal Bai, personal trainer. Eta zure kuadrillako saltxeroena omen zara. Bai. Esan digute. Hemengo ere bai? Bueno, nik uste baietz, ez da, dantza gertan. Ezagutuko dugu Alain ere?